hasiko gara musika diktaketarekin. Hurrengo ariketetan, bateria erritmo batzuk entzungo ditugu. Seinala ezazue zer motatako dira. Bikoa, hirukoa edo laukoa. Hurrengo ariketetan, abesti batzuk entzungo ditugu. Seinala ezazue zer motatako dira. Bikoa, hirukoa edo laukoa. Aurrera tatzera ikusi pausu berdinak, errepide zuzen honetan. Marraztutako bidetik isiltasuna, haizearen norabidean, puntu bati begira galtzen. Same old safe bet. Me, held my head high, held my tears dry. Get on without my guy. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galero iraba. Hurrengo ariketetan, seinalatu entzuten den konpasa. Berriro entzungo dugu. Berriro entzungo dugu. Beste aukera bat entzuteko.
Musika diktaketaren amaia. Hemen dauzkazue erantzunak.